Oinarrizko partizipioari partitiboaren atzizkia erantziz lortuko dugu lik bukaera duen partizipioa. Bokalez amaitutako aditzek lik atzizkia hartzen dute eta kontsonantez amaitutakoek ik. Ekintza burutuak edo burutu gabeak adieraz ditzake berezko esanaia burutua bada ere. Eskondurik zegoela jakin duenean, harriturik geratu da. Eskondurik eta harriturik beraz partizipioak dira. Haupa, Susana! Kaleko inetako jantzirik aldauzkazu? Ez, zertara dator galdera hori? Aztu galdera. Zer egiten duzu hor sarturik? Asperturik zaudela egingo nuke. Partitiboaren marka duten partizipioei, ko atzizkia erantziz, izen lagunak lortuko ditugu. Orain arte esandako guztia, egia da. Orain arte esaniko guztia, egia da. Gaur bildutako diruarekin, nahikoa daukagu. Gaur bilduriko diruarekin, nahikoa daukagu. Kroketa horiek nik egindakoak dira. Kroketa horiek nik eginikoak dira.